batek zion bezala, autoterrorazio gai adibidez ere, baina garrantzitsua da, politikoaren esku bakarre guzteko, ez da? Gure etorkizun da zitzikien nahi gara, ez da? Orduan, egie da, gure ustez, gehiegi delegatu deula, horrek hasiera baten komodia bat sortatu dezaken bezala, beste batetik, bazur etorkizunen jabe etzea, azkenen delegatzen bali mazu beste bat zongan, ez da? Eta gaude garri baten, ba, nik usten dut, belaunaldi baten, suerte handia daukeun belaunaldi bat, guk ikusten dugu, bai herri honetan, baina baita ere gure bizila hona ikusten dugu, gai izan gintezkela, gure etorkizunen diseinatzaileek protagonistak izateko, ez da? Hoi bezain, bidai ziraragarria, ez da? Zera, emozionantea, ez da? Hori gure esku dago, ez da? Hoi nola delegatuko dugu abeste bat zongan, ez da? Orduan, asmoa hori da, ez da, momentu historiko honetan, ziklo berri honetan, hasiera honetan, izan gaitezen guk herritarrak protagonistak, bai, gure etorkizunan protagonistak, ez da?